Egunon denoi eta esker mile lehenbiziko elkarreteratze honetara etortzeagatik. Abuztuaren 27an egin genuen batzarrean argi gelditu zen osasun sistema publikoaren gabeziek herritarrongan sortzen duten kezka handie dela. Itxaron zerrenda luziak, langileen leku aldatzeak, osasun zerbitzu pribatuetara bideratutako baliabideak. Bereziki larria dugu Elizondoko osasun etxeko egoera. Denbora luzez, mediku eskasian egon ondotik, irailaren 13an medikurik gabe geldituko baikara. Hau guztia herritarrok sufritzen nahi gara, baina haratago daie larritasuna. Langileak, dauden langileak ere egoera hau jasaten nahi dira. Haien gain hartzen nahi baitira sistemaren gabezi hauek gehiegizko lankargak hartuz. Arrazoi guzti hauek eta gehiago ditugulako gure eskubideen alde borrokatuko dugu. Heldu den astean, irailaren 18an, berriz ere elkartuko gara hemen. Osasun sistema publikoa denontzat.